sentsibilizazio saio batzuk hartuko ditugu orain, bigarren esperientzia honetan Izpide, eta haien lanketarako darabiltzaten liburuak edo materialak ere bai, gainera labetik atera berri, webgunean saltzan ibili, eta hor gero sarreran ere ikusi du liburua bera, LMLK, Lasarte Horian, bigarren hezkuntzako neraben hizkuntza sozializazioan laguntzeko proiektua. Jon Pello Artetxe Mendizabal, Txakun Kultura Elkarteko kultur teknikaria, eta Aitor Unanue Zudupe, Lasarte Horiako udaleko euskara teknikaria etorriko dira. Kaixo, egunon. Bueno, orduan, aurkezpena egin du eta liburu bat, proiektu bat aurkeztea etorri gea. Ez dugu datuik eta ekarri, baina, liburu ekarri dugu eta nik ustet eskertzeko ari izan daitekela. Nik goatzen naiz, umetan eskolan, irakasleak liburu bat irakurtzeko gomendatu, edo, esaten zigunean, eta aukera ematen zigunean, liburu aukeratzeko irizpidea izaten zen, liburua lodila ez izatea, letra ondila izatea, ondi xamarra, eta marrazki ere asko xamarrez. Eta, nik ustet alegin dugu gehala hortan, beraz, aitzeki gutxi ez irakurtzeko, beraz animo eta irakurtzazue. Orduan pixka bat, asmatzen dean, LMLK proiektua aurkeztuko izuegu eta bide batez liburua bera, ezta? Egitura beretsua jarraituko degulako. Orduan, LMLK da bigarren hezkuntzako neraben hizkuntza sozializazioan laguntzeko proiektua. Orduan, berriz ere ateatzen da hizkuntza sozializazio kontzeptu, ez? Iñakik aipatu du, Zarautzen ere aipatu dute, eta guk ere aipatuko dugu, ez? Orduan, Aruntza, ez, inberda? Hola. Erki, besteik gabe, LMLK proiektuaren talde eragilean parte hartzen dutenak dia ebete aholkularitza enpresa, Txakun Kultura Elkartea, Lasarte Horiako udala, eta gero Horiarte Institutua bera. Eta ahaztu zait aipatzea Asier Wegun irakasle bat ere, bera ere talde eragilean parte hartzen dulako. Hori da, orduan, LMLK-aren abia puntua izan zen pixka bat hausnarketa bat. Hausnarketa bat nagusiki, gehiago ere bazian, baina 3 galdera edo kezkaren inguruan. 2010 urte inguruan izango zen hori, lehendik ere egiten ziren proiektu puntualak, baina ez hola ikuspegi integral batekin, eta orduan lehenengo galderetakoa zen hizkuntza gaitasuna lantzeaz gain, hizkuntza jarrerak, jokabideak, hizkuntza erabilerari buruzko pertzepzioak eta holako kontzeptuak ere landu behar zirela. Eta ez besteik gabe hizkuntza gaitasuna, hizkuntza trebetasunak, ze garai hartan, nagusiki hori izan pixka batez, hor jartzen genduen fokoa. Eta zalantzai gabe, erantzuna baiezkoa zen, merezizula eta heldu behar geniola horri. Bai, hori izan zen, zutabetako bat. Bigarren kezka edo galdera izan zen, hortarako agian egokiagoa izango zala, programa puntualak, bakoitza bere aldetik, eta garai jakin batean landu beharrean izatea zehozer integrala, sekuentzializatua, eta pixka bat DBH batetik batxibirako ibilbide hori guztia kontuan hartuko lukeena, bai? Hasieratik bukaerara eta kontuan izan da adin desberdinak, adin bakoitzean ikasleak daukan heldutasuna eta kontu hori guztiak, eta hirugarrena izan zen, hortarako egokia zela tresna berrik integratzea, eta besteak beste, aipatu dana, asertibidadea, hizkuntza asertibidadea, gero hizkuntza ohituren aldaketarako metodologiak, geroztik etorri da eusle metodologia, ikastetxetan eta okerrez banago erabili duzuena, udaletan ere erabili duguna, eta beste hainbat egitasmotan, eta, pixkat hori izan zen abia puntua. Eta osnarketa horren ondoren, hasi ginen pixkat LMLK, gaur egun LMLK danaren pixka bat oinarriak, eta proiektua bera zurmamitzen. LMLK ez da proiektu itxi bat, bizila da, irekia da, eta talde eragileak, urtean 6 bat aldiz edo elkartzen gea, eta egiten dugu ebaluazioa, errepaso bat, zer funtzionatu du, zer kez, eta, etengabea iga pixkat osatzen eta egokitzen. Orduan, pixka bat, ez zurmamitzen hasi ginean, funtsezko ideia batzuk hartu genituen kontuan. Orduan, ikus dezazuen pixka bat, liburuan aipatzen dira, nik labur-labur azalduko izkizuet, liburuan erreferentziatuta daude autoreak eta haien liburuak, pixka hortik edan degulako. Esan beharra daukat, liburuetara jo aurretik, edo liburuetan batzutan nahi gabe ere topatzen dira hainbat gauza, intuizioak ere bazirela, gehienak berretsi direnak, orduan nik uste horrek, lasaituzun eman digu, ez? Orduan, lehenengo puntuetako bat, ideietako bat zen, hizkuntza sozializazioarena. Aipatu dana, behin eta berriz,
Paula Casares izan genuen, bere iturrietara doktore tesira jo genduen, esaten zigun berak sozializazioa dela prozesu bat, ahalbidetzen diguna gizarte bizitzan arrakastaz, parte hartzeko behar ditugun estrategia ezagutza eta olakoak, bai? Eta sozializatu egiten gara hizkuntzaren bidez, claro. Eta gaina berak aipatzen du hor bi dimentsio argi daudela, osea, sozializatuak gara dira nerabeak hizkuntzaren bidez, baina aldi berean sozializatuak dira hizkuntza erabiltzeko, bai? Hor bi norabideko zera bat dago. Eta orduan, garrantzia handiko ideia kontzeptua da eremua, bai, landu beharrekoa eta kontuan izan beharrekoa. Gainera esaten du berak, eta autore gehiagok ere bai, hizkuntza sozializazioak izaera elkarri eragilea duela. Alegia, lehenago usten zen hizkuntza sozializazioa bera, zala gehiago vertikala eta goitik berakoa. Osea, helduek sozializatzen jutzen erabeak, gazteak, umeak. Eta neurri handi batean hala da. Baina hizkuntza kontuetan ikus daiteke, eta lehen aipatu dira adibide batzuk, alderantzizko norabidean ere gertatzen dela. Eta ez bakarrik ardatz vertikal hortan, baizik baita ere horizontalean. Osea, nerabeak sozializatuak dira, baina aldi berean sozializatzaile dira. Eta gero ikusiko ditugu hor oso datu adierazgarriak, hasiera batean intuizio ziranak, eta gero beste autore batek pixka bat babesa eta eman digunak, bere lanetako batean, eta orduan oso kontuan izan beharrekoa da. Eta lehen aipatu da, batzutan irakasle batzuk, ikasleak gaztelania zeiten badio, gaztelania pasatzen dela. Pentsa zein darra daukan ikasle horrek. Bai, orduan irakasle hori, eta aldi berean nerabe hauek beren sozializazio, hizkuntza sozializazio prozesu hortan, ahuldundu egin beharko ditugu, hori gerta ez dadin, edo euskeraren aldeko inertziak eta indarrak sortzeko, ez da? Eta bukatzeko oso kontuan izan dugu, eta izan behar dugula uste dut, sozializazio gune desberdinak daudela, eta gaina horre ematen da nolabaitiko igaro bide bat, progresio bat, ez? Bagoaz, lehenek Iñakik erosonda ipatu ditu, grafiko hortan, kostatu zaio pixkat hori manejatzea, baina, bueno, ikusi dugu, etxetik hasten gehala, eskolara guazela, eskolan gela barruan edo patiluan egon oso desberdina da, gero kanpo jardueretara pasatzen geha, lagun artea daukagu, pantailak dauzkagu, bai, horiek dena dira sozializazio guneak orduan, bueno, nik uste oso argi daukagula hori eta oso kontuan hartu beharreko kontua dela. Eta orduan, bueno, eskolak ezin du dena egin, baina nik uste asko egin dezakela. Eta nik gainea uste egiten duen hortan oso kontuan izan behar dugula, egindako alegin hori, alik eta etekin handien hartu behartzaila eta optimizatu egin behar diela, ez? Orduan, pixkat elemeleka gure ustez, bueno, alegina behintzat hori da, hortara dator, sensibilizazio saio batzuk, nerabeak ahalduntzeko asmoarekin, gero eskolatik juten zaizkigunean, bueno, jun etorri egiten dira, ez? Baina behin eskolatik junda ere, edo eskolatik kanpo jarduereta dijoazenean, bueno, izan dezatela hizkuntza ohituren eraikuntzari buruzko jakitun izan daitezkeela. Jakin dezatela zer gertatzen da hor. Ze askotan hizkuntza hautua ez da bakarrik aukera kontua, hori gero ikusiko dugu. Hor faktore askok eragiten du. Eta gure gazten erabe hauek, hoien jakitun baldin badira, askoz ere sendoago jokatuko dute, ez? Osea, jabetuko dira, hor zer gertatzen dan, ez? Tirabira hortan. Hau ez da pasa, hoi da. Orduan, lehen, aipatu izudan bezala, hor intuizio bat bazeon, bueno, intuizio baina gehiago, konstatazio bat ere bai, eta hori arte institutoko irakasleek eta saioetako dinamizatzaileek, Jon Pello hasiera batean ibilia zan hortan, ikuste zuten DBH-tik, LH-tik DBH-era pasatzen ziranean, ikasle askok, bueno, batez ere hizkuntzaren erabilera, euskararen erabilerari dagokionez sendo zetozenak, beherakada egiten zutela. Hor aipatu dituzue arrue ikerketako, izaskun arrue ikerketako datu batzuk. Hor nik uste datu hori besterik gabe ekarri degula, baina, bueno, ja esana geratu da. Eta orduan hori ikusten zuten. Orduan hori ikusten zen DBH bati garrantzi berezi eman behar zitzaiola. Eta oso kontuan izan behar zala, euskeraz, bueno, hizkuntza hotxuretan euskerak indarra handia zuen ikasleen kasu hortan, horri heldu behar zitzaiola, eutxin behar zitzaiola, eta are gehiago. Ikasle horiek sozializatzaile edo bihurtu behar genitula, eta ea alderantzizko prozesu hori gertatzea lortzen gendun, ez? Eta ara nun topo ingendun, zera, soziolinguistika aldizkarian, Joan Pujolar eta bestek aipatzen zuten kontzeptu hori, hizkuntza mudantzarena.
Orduan, hizkuntza mudantza edo mudantza aldaketa linguistikoa, horixe da. Gure bizitzan, une jakin batzutan, hizkuntza erabiltzeko arauak aldatzen dira, sozializazio gunea aldatzen da, erabilera esparru aldatzen da, eta kontuatu gabe, azten geha igual hizkuntza autu desberdinak egiten, inguruak eraginda. Eta horrixe deitzen diote hizkuntza mudantza. Eta beak aipatzen ditu 6 une, eta gune, ere bai esango nukenik. Garrantzitsu, eta ikusten baizu, bigarrena da justu institutu batera iristen danean nerabea. Eta dain zuzen ere, Uriarte Institutuko irakasleek eta dinamizatzaileek ikusten zutena. Honi, arreta berezia jarri behar dugu, eta hau berezik landu behar dugu, gainea pixka bat proiektu integral honen hasiera da, abia puntua da, orduan oso hoxe. Eta hor ikusten da, eta nik uste hori denok bizi izan degula, eta konstatutako kontu badala, eta denoi gertatu zaigu, ezta? Osea, adibidez, unibertsitatera goazenean, lanera goazenean, eta abar, eta abar. Hor gertatzen dira aldaketa batzuk, eta orduan, pentsa, nerabe batek aldaketa hori eman aurretik horri buruzko informazioa eta lanketa bat egiten baldin bada. Askoz ere prestatuago dijoa. Baki, aldez aurretik, zer gerta daiteken. Agian ez, hasia da, egin du LH-tik DBH-erako jauzi hori, igaro bide hori, baina gero atera ingo da, ikastetxetik, eta lan mundura joango da, eta jakinaren gainean dago behintzat. Gero-gerokoak, ez da, baina, behintzat hori da. Eta hori da, gero kontuan izan genduen ere bai, soziolinguistika klusterrak egindako ikerketa, eta erabileran eragiten duten 12 faktore, ezagun horiek ez. Hor batzuk aipatu ditut, eta besterik gabe, nerabei transmititu nahi dieguna da, esan dizuedana, ez? Hizkuntza bat edo beste aukeratzea askotan, gure esku dago jakina, baina hor faktore askok eragiten dutela. Eta faktore eta prozesu horien jakitun baldin bagea, sendoago jokatu izango deula, eta aldunduta egoteak, beti aukera gehiago emango dizkigula, inertzia horiei aurre egiteko adibidez, nerabeak ala nahi baldin badu, bai? Eta gainera hor nik uste lantzen dan beste gaietako badala konplexutasuna. Bai, ze askotan ematen du, hizkuntza bat aukeratzen dut, nahi dealako, baina nahi dedalako kontu hori oso konplexua da, eta orduan pixka bat soziolinguistika saio horietan pentsatzen dut olako kontu asko landuko direla, eta orduan hizkuntza ohiturak eraiki egiten dira, edo deseraiki egin daitezke, edo hizkuntza ohiturak indartu egin daitezke, ahuldu edo aldatu. Eta, karo, hizkuntza ohituren etengabe gaude prozesu hortan, etengabe gaude hizkuntza sozializazio zurrunbilo hortan, baina jakitea gauza, konplexua dela, baina, karo, ez, losa astun bat baliz dezela, ez, nerabearen gainean jartzeko, baina behintzat hor zerk eragiten duen eta jakiteak nuk ustek aukera ematen duela ari bati edo beste ari tira, askatu eta egiteko. Eta, orduan hizkuntza ohiture zai gehala, hor azkeneko urtetan etorri zaigu euskeraldia, etorri zaigu horren oinarri pixka bat eusle metodologia, lehen aipatu behana, eta orduan, ikusi izan aukera paregabea zala, baita institutuan ere eta nerabeekin euskeraldiaren testu ingurua aprobetxatzeko hizkuntza ohituren inguruan hitz egiteko, bai? Eta asertibidadezko portaerak zer diran, ahobizi izateak zer dakarren berarekin, eta olako kontuak. Eta orduan, 2018an, orduko lehenengo euskeraldia zala eta aprobetxatu intzan, euskeraldia bera moldatua institutuan lantzeko. Gainera, 16 urtetik berakoekin egin zitzaien erronka modura planteatu, eta esan zitzaien zuek ezin dezu euskeraldian parte hartu, bakizu ez da? Egitea, bozkau da, eta zatik ezin dugu parte hartu. Zatik ez dugu gure euskeraldi propio egiten. Eta alaxe egintzen, bai. Orduan hartuzan, aprobetxatu zen euskeraldiaren nazio mailako testu ingurua, eta egintzen neurriko euskeraldi bat, elementu guztiekin, eta horrek dakartzan lanketarako aukera guztiekin, bai. Eta atera ziren ondorio batzuk. Esan nahi dizuet, gero, bukaeran aukera baldin badeu, zen liburu honek, bukaeran esango dizuet, kontua da hor ondorio nagusi batzuk atea ziala, hor dauzkazue, baina nagusia hor azpimarratu dizuedana koloretan da 12-16 urtekoekin ere
hizkuntza ohiuren gaia landu daiteke. Esan nahi nuke, primeran ulertzen dute, claro, egokitu egin behar da, mailakatu, eta adinean gora doazen neurrin, lehen gaina aipatu dezue, claro, adinak kontzientzia dakarrela, normalean, baina bai, nabaritzen da, batxilergoko ikasle batek hizkuntza ohiuren kontuan, eta hor marejatzen dian kontzeptu guztien inguruan, askoz ere jantziago dago. Eta are gehiago, pues, claro, olako proiektu batean parte hartu bali badu, bai. Eta orduan horixe da pixkat. Hala ere, bueno, aukera izango dizue ikerketa ekintza honi buruz ere detaile guztiak eta izateko, bai. Eta pixka bat bukatzeko, nire parte hartze hau, azken zatitxo hontan, aipatu nahi nuke lehen esan dizuena. Bueno, hauxe da datu bakarra, baina aipatu dezuezuek. Osea, konstatatuta gehatzen da, LH batetik DBH-ra beraka bat ematen dela. Zer gertatzen da? Bueno, nik uste zer gertatzen da hortan, eta saioetan egiten da, ezinbestekoa dela ikaslei galdetzea. Nerabei galdetzea. Bai? Beraiek oso ondo dakite. Guk uste baina askoz ere gauza gehiago dakizkite. Ematen du, bai, prozesu hortan oharkaben bezala ideala, baina ideia eta gauza pila bat atera daitezke. Eta orduan, guk behintzat zalantzaik ez daukagu eskolan hasi beharra daukala, eta lehen esan dudana, alegin horri alik eta etegin handien ateratzeko nik uste hizkuntza soziolinguistikari buruzko saio batzuk, LMLK-aren antzeko proiektu batek asko lagundu dezakela, ikastordu gutxi batzutan nik uste ezagutza edo ahalduntze maila hori sendotu daitekela, baina zalantzarik gabe eskolaz kanpo jarraitzen du, eta hori Iñakik aipatu du eharki, hor zer egin dezakegun. Eta eskolaz aparte edo eskolarekin batera, erakundeek, instituzioek zer egin dezaketen edo zer egin behar duten. Bai. Eta hor ikusten da, eta hori saioetan eta irakasleek eta oso argi ikusi dute, eskolaz kanpoko hizkuntza portaerek asko eragiten dutela baita ere hizkuntza, eskola barruan. Hor azken batean elkarre eragina. Gertatzen da, ez? Sozializazio prozesuetan bezala. Eta orduan, LMLK hori oso kontuan dauka, eta gero Jonpek aipatuko du, LMLK-ko sentsibilizazio saioak, gero hobeto ulertuko ezue, LMLK hainbat programa barne biltzen ditu, oso argi dauka, sentsibilizazioak eskola orduetan lantzen dira, baina ikasle horiek gero jongo zaizkigu eskolaz kanpoko jardueretara eta beste hainbat erabilera esparrutara, eta orduan hor zubilan egin beharra dago. Eta hor badaude beste bi programa ezagunak dianak, gaur-gaurkoz, kuadrilategi eta faktoria, eta zubilan hori ere egiten da. Alegian, erabe hauek ere, saio hauetan, aurkezten zaizkile, gero dauzkaten aukera hauek, zertan dian, eta animatu ere bai, horietara bai. Eta pixka bat bukatzeko, eta hau hala da, gero ikasleen neraben esku geratzen da. Osea, ja juten zaizkigu, gure eragin esparru hortatik, bai. Eta orduan behaiek azken batean eta gaine ikusten da, etxetik datoz, eskolatik pasatzen dira, kanpo jarduerak daude, hor sekulako, bai, elkarre eragiletasun hori dago, eta batak bestearengan du eragina. Eta Miren Artetxeek, ikasi aldizkarin okerrezpanago indako elkarrizketa batean esantzun, eta oso modu hizkuntza argila erabiliz, esantzun gazteek nola sentitzen duten, eta gazteen adierazpen bat hortxe daukazu ez. Nagusiki, euskarak balio behar diola gazte bati, gazte guai sentitzeko. Ez, hitz gutxitan asko esaten da ez. Eta hori kontuan hartu behar dula. Bai. Bueno, eta nik ustet. Eta, bueno, bukatzeko, bai, gainea horra, azpimarratuta zeona, hor gainea, hasiera batean, gurasoen zeregin horrek, indar guztia galtzen du, bai, zain duke, bueno, hasiera sendoa balin bada, kalteik ez, baina gerora ja beste eragile batzuk, azten dira hor, prozesu hortan eragiten. Eta nik uste, hortxe bukatzen dela nire, ez, bai. Edarki Jonpe, iria dekitza. Halaketa. Eskubiku aurrean, eta azkarreko hartzea. Hala. Bueno, bain, altu xamar, nitokatzen zaidana, zer da egiten deguna, egiten degun hori, azaltzen saiatzea. Liburu iskeatan hobeto azalduta egongo da, gero ere, Aitorrek bukaeran azalduko ditu, webgunean ere errepasatu halko dezu, kuskusatu edo nahi duzen guztia, orduan, bueno, motx-motxian azaltzen saiatuko naiz. Eta, bueno, proiektuaren oinarriak Aitorrek
sarrera txukuna egin du, baina, bueno, motz-motxian, 3 erakunde, Uriarte Institutua, Jakun Kultural Elkartea eta Lasarte Urako udala. Bai, egitasmoaren erdigunean ikastetxea bera dago, institutua kasu honetan, Ulibarri programan, hizkuntza proiektuan eta urteko hezkuntza planean jasota dago, klaustroak onartzen du eta irakasle guztien artean partekatua. Honek esan nahi du, sentsibilizazio saioak ematen ditugunean, ez direla soilik euskera ikasgaiari dagozkion saioak hartzen. Bai, modu orekatuan, ikasgai guztietako saioak era orekatu baten hartzen saiatzen dira, eta lan hori egia esan ikastetxeko institutuko irakasleek egiten dute, Aitor lehen ikusi zaitugu, hortik antzabiltza, bere lantaldearen lana izaten da. Ondoren, egitasmoaren gauzapena Euskara Elkartearen eskutik egiten da alegia Jakun iguri tokatzen zaigu, sentsibilizazio saioetako hezitzaileak formatu eta lanean jartzea, eta baita gainerako ataletako, ikusiko ditugun bezala, gazten euskara batzordeak, kidetzeak, sail horietako hezitzaileak ere elkarteak formatu eta jartzen ditu. Eta saiatzen gera, aldan kasu guztietan behintzat, hezitzailea pertsona berdinak izaten. Eta hor, 3. puntuan, udaleko euskara zerbitzua, koordinazio lanak egiteaz gain, institutuarekin, institutuko guraso elkartearekin eta gurekin Jakunekin, hitzarmen sendo bana dauka, programa azalduko dugun honek, finantzazio bat berdulako, eta kasu honetan, udalak hortan ezinbesteko pisua dauka. Abia puntua ondoren. Nerabek euskararekin duten harremana, gazteak euskararen menestenatoren ikerketan, 3 diskurtso agertzen ziala, liburuxkan ere aurkitu ezak hor padro oso txukun batean jarrita, euskara niaren parte, noa bizuten, ez, gaztek. Euskara bizi naizenaren parte, euskara arau sozialen amaraunean. Eta, horiek olartuta, utxuneak edo lan daitezken alderdiak, gaitasuna, identitatea, hizkuntza ohiturak, hor uztartzen dira, goiko 3 puntu horiek, beko 3 puntuekin. Barkatu. Eta, atal bakoitza azaltzera sartu aurretikan, azkeneko puntutxoa edo, bidea egokitzapenak Aitorrek ondo azaldu du, urtean 6 aldiz edo elkartzen den lantalde bat badagoena, bidean zehar dauden, ikusten, edo goitu beharrekoek ikusten ditugun goitu beharreko horiek, ondo egindakoak, eta zeintzuk diren identifikatzen saiatu, goitu beharrekoak hobetzeko ze bide hartu beharko diren eta bilatzen saiatu, eta badagoela lanketa hori, eta hor, Aitorrek esan bezala, DBH batek garrantzi berezia du, ez bakarrik esaten egan, Askun Arruen ikerketan ikusten diren emaitza horiengatik. Maiz eta gure kasuan Lasarte horian, 2 ikastetxe dauzkagu aurre eta lehen hezkuntzan, baina DBH-en elkartzen dira 2 ikastetxe horietako aurrak. Alegia, Uriarte Institutuak ez dauka aurretik daukana da, beste 2 ikastetxe publikoek dituzten ikasle horiek jasotzen dituztela. Alegia, irakasle entzat, aur guztiak berriak izaten dira beti DBH-en. Aur horiek ere, kaletik edo beste toki batzutatik ezagunak izan daitezke, baina lehen aldiz ikastetxean, lehenengo DBH-en kointzitzen dute, eta hor, beste ensalada bat ere gertatzen da, Ondoren DBH 3 eta 4 daukagu jasota, proiektu osoan zehar, hizkuntza ohiturak eta hizkuntza sozializazioa dira ardatz nagusia, baina hor kultur transmisioa ere lantzen saiatzen gara, eta batxilergoan ahalduntzea eta errespetuzko jokabideak 2 norabide jartzen du hor, ez? Ohitura alegia euskaraz aritzeko ohitura duten horiek ahalduntzen saiatzen gara, eta euskaraz aritzeko ohiturarik ez duten horiengan, gutxienez, errespetuzko jokabideak lantzen eta hortan saiatzen gara. Esan bezala, batxilergora iristen direnean, dagoeneko agian beste hausnarketarako gaitasun bat eta izaten dutelako, eta zenbait gai beste lasaitasun eta patxada batekin landu daitezkelako. Orduan, LMLK saioak, hau da ikasgela barruan egiten duguna. 2 programazio mota dauzkagu, ekarri duguna da, iaz egin genuna, Euskaraldia ez dagoen ikasturtetan egiten den programazioa. Euskaraldia dagoen ikasturtetan, aurten bezala, duela 2 bezala, eta martxa honetan hemendik 2
ikasturtetara, saioen, elemeleka sentsibilizazio saioen programazioa eta sistema pixkatxo bat aldatzen da, nahiz da oinarrian, oinarri bera izan. Bai. Orduan, DBH bat eta bin, klase orduetan, 5 saio, hizkuntza ohiturak dira saio hauen ardatzak, eleaniztasunaren abantailak eta halako mezuak ere zabaltzean saiatzen gara, irailetik abendura kontzentratzen dira saio horiek, bai, eta ondoren azalduko ditugun gazten batzordera gile, kidetze, kuadrilategi, eta bertso eskola programetara gonbidapena saio hauetatikan egiten zaie ikasleei. 3. eta 4. mailan berriz, sentsibilizazio saioak klase horretan baitaren noski, 6 saio, kultur transmisio ardatz, proiektu proposamena, iaz 2 proiektu landu zian, 3 saioetako 2 bloke zirelako, batetik sare sozialen, YouTubeen eta dikzioan proiektu bat, eta ondoren musika, euskal musikarekin lotura zeukan beste proiektu bat landu zen. Hemen ere, batzorde, eta hori 2 bloke, bata udazkenan eta bestea neguan, 3 saiotakoa. Batzorde eragiletara eta kuadrilategira ere, bertso eskolara ere, gonbidapena egiten da saio hauetan. Eta batxilerrean, batxik bat aipatzen du, zergatik, Euskaraldia ez dagoen urtetan, 2. batxilerrean ez dugu saiorik ematen, ala adostuta dagoelako ikastetxearekin, eta horbe, selektibitatea dela eta ez dela, ez du tokirik oraingoz. Baina, lehenengo batxilerrean bai, eta 3 saio izaten dira, hizkuntza ohiturak ardatz, eta hor, Aitorrek aipatu ditu mudantzak, asertibitatea, gai horiek, plazaratzen dira saioetan. Bai, irailetik abendura, eta hemen kidetze eta faktoriara gonbidapena egiten zaiek, programaitan parte hartzera gonbidatzen zaiek ikaslei. Bai, Euskaraldi urtetan, zehuz aldatzen da. Estruktura igual karratuxeagoa da, ikasmaila bakoitzean 4 saio, orainari dira irailetik abendura bitartea dira ematen zitzaileak saio hauek, baina hori, beste euskarri batzutan topatu halko dituzue. Kidetzeak azaltzearekin, kidetzeak azaltzen hasiko naiz orain. Bai, zein da honen helburua, programaren helburua? Ikasle helduenak gazteen hizkuntza erreferente bihurtzea. Bai, taldetxoak osatzea. Taldetxoak osatzen dituzte, batxilerreko kide heldu batek, eta lehenengo DBH-ko 3 edo 4 kidek. Taldetxoak osatzerakoan, euskararekiko hurbiltasun, afizio, jatorri antzekoak izatea bilatzen da. Bai, kide gazte horientzako, kide heldua benetan, erreferente real xamarra izate aldera. Lehenengo 2 saioak, ezagutzarako eta erabiltzen ditugunak, klase ordutan izaten direla. Baina ondoren, taldeak osatuta geratzen direnean, taldetxo hauek, behaien jardun autonoma izaten dute, eta ikasturtean, 4 edo 5 aldiz biltzen dira klase orduz kanpo, eta konpromiso zehatzak hartzen ditu taldetxo horrek. Konpromiso zehatza izan diteke, Gabonetako oporretan, nire euskarazko kanta favorito gustukoenen zerrenda bat egin, eta zerrenda hori elkarbanatuko dugu. Halako konpromisota zaigea, edo taldetxoa osatzen dugun 3 kide gazteok, normalian gazteleraz egiten dugu, baina zatik ezkea, bintzat noizia meno, zehose pixka gehiago euskeraz iten hasten. Holako konpromisota zaigea, ezkea haratago juten. Baina denek onartuko dituzten, talde osoko kideek onartuko dituzten konpromisoak izan behar dira, neurtzeko oso erresak eta zehatzak izango direnak, eta kide heldu horrekin, balako laguntasun eta batian egindakoak. Borondatezkoa da, baina bideratua. Zer esan nahi du horrek? Borondatezkoa da, kasu honetan, sentsibilizazio saioak ikasle guztiek jasoko dituzten bezala, kidetzeetan parte hartu nahi duenak hartuko du. Hemen alarek, trampatxoa edo harrapatuta daukagu, ze esan bezala lehenengo 2 saioak klase ordutan izaten dira. Orduan detektatuta daukagu, jende batek, esku altxa izan duela, 2 ordu horiek galtzeko, eta gero ondoren taldea osatu, eta aldegin. Hori ez izateko, hori anekdota besterik izan ez dadin, ikastetxearekin harremana eginda daukagu, eta ez bakarrik hori arterekin baizik eta baita,
6. mailan ikasketak bete dituzten ikastetxetako arduradunekin ere, nolabaiteko datu trasbase bat egoteko, hizkuntzarekiko ze jarrera duten ikasleek, hori, txuleta hori badaukagu. Bai, 6. mailako tutoreek pasatakoa, ikasle honek hizkuntzarekiko oso jarrera txarra dauka, eta gainera klasean desastre portatzen da. Gaztetxo horrek esku altxatzen baldin badu, jabakigu gaztetxo horri, ez dagoela bideratuta berez programa hontara, baizik eta klaseak bakarrik galdu nahi ditula. Eta hori ez dugu nahi. Bai, orduan, puntu honetan oso garrantzitsua da, lehen hezkuntzako ikastetxeekin harremana, hori, institutuko irakasleekin ere, lehenengo debatxeko tutoreekin ere, harreman hori landuta egotea, eta gai hau denon artean aztertuta izatea, eta aurten ari gara hortan lehenengo aldiz ondo, ez da din izan klasea galtzeko iesbidetxo bat. Orduan, bideratua bai, ikasle, tutorek ere ikusten dutelako honek beharko luke bultzatxo bat. Honek gaitasun txukuna dauka, baina igual lotxatu egiten da, edo ez. Zeren men ere bai nahi deguna da, lehenengo debatxeko euskara zaitzeko ohitura zekarten gaztetxo horiek euskarari eustea. Eta hortarako, batxillarreko erreferente horrekin, ez zaitez lotxatu. Gehiengoak ez du egingo, baina zuek egin egin badezu egin, ez da zer gertatzen. Piskat ere, aldunduak sentitu egiten DBH bateko gaztetxo horiek. Bole. Gazte eragileen batzordeak. Hemen programanekin egin nahi dena da, euskara gertu dutenei protagonismoa ematea. Alduntzea eta gustura aritzea. Klasez, kanpo. Astian bine elkartzen dira, hezitzaile bat dute, eta, funtzionamendu autonomoa izaten dute talde hauek, baina pixka bat hezitzaile horrek bideratuta, xaxatuta, adibidez aurten euskaraldia dela, hobi zierreunka osatuko dugu, edo badaudela heldu, korrikada izaten da nian, zehaztik, ez dugu herri mailan zeozer girotzen korrikada dela eta pixka bat, baina gazte hori protagonismo emateko, eta inungo konplejorik edo garatu ez dezaten euskaldunak izateagatik. Bai, hor bi taldetxo banatze dira, adintartagatik eta baita ere eraikin, DBH bat bikoak eraikin batean daude, 3 eta 4 beste eraikin batean. Praktikotasunak ere eramaten du baita ere banaketa hau egitera. 3. eta 4. mailan, kultur transmisioa dagokio, blokeak garatu zituzten iaz. Eta, azkeneko programatxoa izango litzatekeena kale erabileren neurketa. Azkeneko 30 urtetan edo egin den zerbait da. Batxilerko 10 gazte izango dira neurtaldi horiek egingo dituztenak, udaleko arduradunak formatuko dituzten neurtaldi horiek nola egin behar diren eta azalduz, eta neurtaldi horiek egin ostean, emaitzak eta aztertzeko saio pare bat diseinatuta daude, gazte horiek behaiek ere ikusteko, ze emaitzata dira, beste urtetan ze emaitza egon dira, hobeto gaude, okerro gaude, auzoka, lanket behaiek ere, pixkat ikusteko, nun bizi gehan, zeinan bizi dugun egoera, eta bar, eta bar. Eta kuarrelategita faktoria dira, aisialdi egitasmoak. Jakun kultur elkarteak antolatzen ditunak, eta arnasgune izan nahi dutenak, hizkuntzarekin harremana indartzeko guneak, eta ikasturte osokoak izaten direla, astiamen elkartzen dira, udaran ondoren oporraldien bat ateratzen aldin bada ondo, eta berizketa da kuarrelatik DBH-koentzako zuzenduta dagoela, eta faktoria batxilerrekoentzako. Eta, niko izenakoan esateko, Aitor Bukaera eman zutita baten, Ibanek utziezkeo. Orduan, kanpo gabiltza, baina aurrekoak egin ikustetea kanpotik zetozela, ez? Bueno, kontua da, gure asmoa, liburu argitaratu deu, akaso inori bururatu zaio, jontxo, interesgarria proiektua. Akaso, datorren ikasturterako, ez? Eta, karo, guk maila teorikoan azaldu dugu, aurkeztu dugu, eta maila, karo, hau gero saioak prestatu inberdia, beti inberdira edukiz, hortan pentsatu dugu. Eta orduan, baita ere honekin batea argitaratu dugu baliabideen bilduma liburua, eta jakintzazue lehenengoa paperean daola, bigarrena PDF-an soilik, baina bilak gehi nerabeak euskeraldian liburua eta beste hainbat, guk egin ditugun lanen argitalpen guztik dauzkazue Lasarteko udalaren webean. Bueno, ez dira, importa, justu baldin bagabiltza erresa da sartu webean, euskera zaldean, argitalpenak, eta, beira, osondo, udalan, han klikatzen badezu, udala,
hori da, hor euskara, lehenbizikoa. Ies egiten dizu. Hoixe. Eta guain, hor ikusiko dituzue, tentatze zaituen, bakarren batek, kosta itxe zaio. Bueno, nahi zuen bezala, Hobitzeko. Eta hortxe izango dituzue orduan, segi bera pixkat bai, argitalpenak, bera, segi lasai bera. Hortxe dituzu argitalpenak, eta hor klikatzen batzu hor ikusiko dituzue liburu hau bera, PDF-an, gainea eta baliabin bilduma, egin deuna da, dago referentzia pila bat, materialetara, erabilikako materialetara, orduan daude referentzia aktiboak, orduan klikatu ezkeo PDF-an bertan, eta eramaten zaituzte ariketara, edo dena alakora. Hor oso erabiltzen erresa da, bai, eta hor dauzkazue. Bai. Ja, beherakoak zaharragoak dira, eta hoixe da badena, eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon Pello eta Aitor eta Jon Pello.